denok txaloka. Eta iepa altxa umorea, zatoz gurekin jaiak ospatzera txintun. Ilusioz bizi gaitezen, biharamona alaia da eta. Denok txaloka, eta iepa altxa umorea, zatoz gurekin jaiak ospatzera txintun. Ilusioz bizi gaitezen, biharamona alaia da eta. Ze? Begi haun. Bai. Ikustekoak dira. Ziara esan. Amama. Zenolako? Duzun. Bai. Usaintzekoa da. Orain hortzak. Amama. Dituzun. Eta zu zer? Altza, altza. Bai, zu hobeto. Jan!